Artzibarreko bailaran kokatua, Nafarroa ipar ekialdean, eta hain zuzen gutxienez erromatar garaiko okupazioa duen aztarnategi arkeologiko batean gaude. Aztarnategi hau oso loturik egongo zen Pirineoak zeharkatuko zituen galtzadarekin, Ibainetako lepoan barna. Ez ziren oso terma handiak, baina bai bazituztela oinarrizko termek izaten zituzten gune ekipazio oinarrizkoak edo arruntenak. Horrek esan nahi du, bazeudela gune batzuk, gela batzuk, kalefazioa zutenak, eta beraz gaur egungo saunen antzeko giroa izango luketenak, eta beste batzuk aldiz, kalefaziorik izango ez luketenak. Horretaz gain, baita ere topatu ditugu, garaian ohikoak ziren kanalizazio edo drenaje sistemak, baita ere zenbait zoru eta apaingarri, nun azpimarratu ditzakegun oposesifikatumeko zorua edo mosaiko txiki baten aztarnak, beraz garairako oinarrizko elementu horiek izango lituzke.